Ikerguneek, orain arte, eskualdeko garapen estrategikoan parte hartze zehatz eta mugatua izan dute. Honen oinarrizko arrazoietako bat, espezializazio, produkzio sektoreko edo teknologia helburuetan errotzen da. Adibidez, espezializazioaren ondorioz, ikerguneek eremu batean jardun ordez, eskualdetik harago dauden eremuetan lortu behar dituzte bizirauteko beharrezkoak dituzten proiektu ezberdinak. Hala ere, ikerguneak funtsezko tresnak izan daitezke tokiko edo eskualdeko garapen politiketan. Zentzu honetan, nabaria da herrialde bakoitzeko errealitatea guztiz ezberdina dela eta errealitate hau izan behar dela beti ikerguneen lanaren abiapuntua. Alde batetik, ez da derrigorrezkoa ikergune bati lotutako enpresa taldeko enpresa guztiak eskualdean kokatuta egotea. Nahikoa da ikerguneak eskualdeko enpresa bat edo batzuentzako garatutako funtzioak hauen jardunean eragin nabarmena izatea, eta aldi berean enpresa hauekin dagoen harremana erakargarria izatea. Kasu hauetan, ikergune enpresak tokiko garapen ekonomikoaren testuinguruan sailkatzea posible izango da, eta tokiko estrategiak dituzten lurraldetan kokatutako zentroen kasuan are gehiago. Zentro hauen inplikazioa handia den kasuetan, posible izango da baita ere, harreman hauen erlazioa beste lurraldetan kokatutako ikerguneekin egitea. Noski, erlazio hauek baloratzeko orduan, gaur egungo egoera kontutan hartzeaz gain, etorkizuneko ikuspegi eta eboluzio aukerak ere kontutan hartu behar ditugu. Posible da, garapen sektorialeko estrategiak nagusi diren eskualdeetan, enpresa pribatuen bultzada dela eta, sektorialki espezializaturiko ikerguneak sortzea. Kasu hauetan, ikerguneak tokiko enpresen ezagutza sareen atxikimendu tresna garrantzitsua izan daitezke. Enpresa ezberdinekin harremana duten ikerguneak aztertzean, tokiko sareen informazioa aldatzen dutela ikusten dugu, produktu berrien garapenerako edo informazio aldaketa honetatik sortutako ideien jarduerako ezinbesteko tresnak izan daitezke. Enpresen lehiakortasuna bultzatzeko tresnak sustatzeak duen garrantzi askorra dela eta, gero eta ohikoagoa da enpresa ikerguneak martxan jartzea. Naiz eta ekimen hauek tradizionalki multinazional handiek bakarrik eraman ahal izan dituzten aurrera. Ikergune hauek kokatuta dauden lurraldeko eremutan estrategia aukera berriak zabaltzen dituzte, eta garapen ekonomikoaren estrategien garrantzizko osagaia izanik, jakintzak teknologikoan epe luzerako bultzada bat suposatzen dute. Gehienetan, honako zentroen bultzadak beste enpresekin lankidetza errazten du. Sarritan, irekiera hau teorikoa den kasuetan ere, ideia berriak eta aukera berriak sortzen ditu. Horrela, hasiera batean bada ere, enpresa ikerguneek irekitzera eta bere jatorrizko enpresak duen tokiko jakintza sarea handitzen lagunduko dute. Gure iritziz, tokiko garapen ekonomikoaren estrategien hausnarketan, ikerguneak oinarrizko egiturak dira. Enpresekin duten erlazioa oso garrantzitsua ez den kasuetan ere, hauen bitartez sortzen diren laguntza harremanak eta informazio aldaketak ezinbestekoak dira erlazio eta aukera berriak aurkitzeko. Beste alde batetik, ikergune eta ikastetxe edo unibertsitateen arteko lankidetza ere alde guztientzako tresna bikaina izan daiteke. Unibertsitateekin duten atxikimendua ikergune batzuen oinarrizko ikerketa ahalmen teknologiko handitzeko estrategia garrantzitsuena izan daiteke. Eskualde bakar batean kokatutako ikerguneak enpresa harremanen sare eta estrategia hutsetatik atera behar dira. Lehen azterketa simple baten, eragile bakoitzak eskualdeko hausnarketa estrategikoan duen interesa eta pisua ikusi daiteke. Baina azterketan sakonduz gero, ikusiko dugu zentru konkretu batek, lurraldeko ekonomiarekin erlazio eskasa izateak eta hausnarketa estrategikoan parte esartzeak ez duela esan nahi kontutan hartu behar ez denik. Esan dugun bezala, ikerguneen zereginetako bat, eragile guztiekin harreman estua mantentzea izan daiteke. Tokiko garapen ekonomikoaren etorkizunerako ideia edo aukera ezberdinak hobeto aztertzeko eta zabaltzeko. Adibidez, enpresekin harremanak indartzeko erabili daitezke edo lurraldeko ikastetxeekin harremana mantentzeko.